Jende asko ausartu da Freddie Mercury imitatzera. Jarraian ikusiko ditugunak baino hobeak asko dira, baina hauek baino harrigarriagoak ez. 3. postuan, Angel Maria Alkain. Ai, zenbat gustatzen zaion Alkaini mozorrotzea. Asmatu ezin, asmatu ezin, horren beste Facebook eta Twitter ez dut segapotorik. Asmatu ezin. 2. tokian, Mikel Elizegi. Fenomeno. I want to break free. I want to break free. I want to break free for your lights and so salome. I've got to break free. God no. What do I want to break free? Eta lehenengoan irabazlea, Alex Ardui eta bere laguntzailea, Paulino Ibargoien. Daukazue alezen beste mami, beraz heldu honi, heldu denok honi, eta gentzun ongi, eta gentzu hau ongi. Askoz gehiago nahi.